Bai, batiz, laugarren eta azkeneko galdera ez. Euskal Herrian etorkizunean lehen sektore indartsu bat eduki dezagun, zein gomendio emango zenioke iparraldeko, Nafarroako eta Euskal Autonomia Elkarteko agintari politikoei. Orokorrean, zer esango zenieke? Bai. Zure esperientzatik gaietu da. Bai. Ondo azalduken bezala, aitatu juzu Euskal Herri osoa, eta Euskal Herri oson hartzantza sistema berdinen dihardugun espazio dugu. Beraz, hartzailetik hasita, hartzaile geroz da gehiago bildu beharko lirateke, eta gauzatu elkarlan bat benetazkoa zenbait politikariekin eta zenbait administrazioekin, ez? Behar handi bat somatzen da, formazio aldetikan, formazio profesional sendo bat behar dela, hartzaiek etorkizune aurre kondizio honetan aurre egin ahal izateko. Ardilatzaren eremua zazprebintzitan, esan dugu oinarritzen dela eta harreman iraunkor eta proiektu landuko duna hartzantza sistema ezberdinak gaurreko bizimoduei egokituko dena beharrezko izango dela. Dudarik gabe, oain berrogei urte zion sare organizatua berritu edo prestatu behar da gazte erronka berri erantzuteko. Dugun ardilatza sistema estensiboetan, mendikudeak etekin munduko ia esan dezakegu ardi oberena dela, zergatik ez zabaldu bere balio munduan zehar. Kalitatezko formazioak eta eskolak behar die, benetan formatuko dutena etorkizuneko hartzaileak, plan formatibok irainkorrakin eta aurre ingo dienak zaitasun guztiei. Errelebo hori buruz, momentu honetan aipamen bat egin behar, errelebo geroz da txikio dala, esan beharrik ez dago, bain 15 urte sortzion etxalde zeudela egun arditi baino goro gehiago zeuzkatenak, eta gaur egun 220 gehatzen diela bakarrik. Izugarrizko beraldia izan du, eta ikusten dugu relebo egiteko kondizio zeuzkaten zenbait hartzaieke atzea egiten nahi diela. Bada garaie honi aurre egiteko eta administraziotik nolabait erantzuteko. Beste sektoretan bezala ikerketa behar da, lan baldintzak o lan kondizioak hobetu ahal izateko eta errelebo generazionalen baita ere sustituzioa egiteko. Hartzaileak ni nengoenean behintzat 25 urtetan batetik eta bestetik ibili ginen ikusten eta ezagutzen beste mundu mailan beste sektoreak eta hartzaileak gehatu inda etxen. Eta pensatzen dugu hemen gu dena dakigula, baina oso oker gaude, hartzaileak etxetik irten behar du, ikusi behar ditu beste zenbait sistemak eta hortako prestatu. Eta administrazio daukio, prebizio eukitzea, kontutan izatea rekonbertsio bat egin beharra dagoela nahita nahi ez azpisetore honetan, eta rekonbertsioak burutu ahal izateko dirua behar dela, eta baina diru ondo empleatuta lehendik aitatuako elkarlon hori burutu ahal izateko. Batiz, eskarrik asko. Behitu, ni hemen segundo nahi zentzuten, eta nik uste gehien eraberi duzun hitza elkarlana izan dela, ez? Lau galderetan nik uste agertu dela zure hautan elkarlana ez. Geroz da gutxien egiten dena. Geroz da gehiago beharrezko dena eta gutxien burutzen nahi dena. Batiz, plazer bat izan da elkarrezkete egitea eta eskarrik asko. Zeuri eskerrak, eneko, mi esker.